Gipuzkoako landa ingurunearen iraunkortasuna sustatu eta bermatzeko helburuarekin lanean dihardu Landaola Federazioak. Orain, landa garapeneko proiektuei errekonozimendua egin asmoz, Landaola sarien 7. edizioa antolatu du. Aurten 7. urtea dugu, Gipuzkoako Landa Federazioak basariketa antolatzen dutela, eta osasun handiz daudela seinale basirako hotxa handi hau ere. Eguerdion guztioi ere, eta ongi etorriak esan bezala Usurbilgo areto honetara. 7. urtez jarraian, eta aurten ere Gipuzkoako landa eremuan sustatzen ari diren ekimen nabarmenenak ezagutuko ditugu eta baita saritu ere. Aurten 4 izango ditugu banatuko diren sariak. Erakunde publiko baten proiektuari saria, erakunde pribatu baten proiektuari saria, emakumeak landa eremuan sariak, eta urteetako ibilbideari ere eskainiko zaio beste sari bat. Gipuzkoako landa garapen elkarteko partaide diren 6 landa garapen elkarteek elkarrekin erabakitzen dituzte sari hauetara aurkeztuko diren hautagaiak eta baita sarituak beraiek ere. Zer argudio erabiltzen diren erabaki hauek hartzerako orduan? Kontatuko dizkizuet. Alde batetik, proiektuak eredugarri izateko dituen baldintzak kontutan hartzen dira. Bestetik, proiektuak eragiten dion landa eremuko biztanleria, baita sortzen dituen lanpostuak ere. Proiektuak berak zabaltzeko duen aukera eta lortu duen oihartzuna ere bai garatu den tokian. Landa eremuek aukeratzen dituztenez, proiektuak landa eremuekin izandako hartu emana eta lankidetza ere baloratzen da. Hauek guztiak dira landa garapen elkarteetakoek izaten dituzten argudioak baloratzeko orduan, eta oraintxe ezagutuko ditugu laster batean aurtengo nominatuak zeintzuk izan diren hautagaiak eta baita sarituak ere esan bezala. Baina gaur hementxe elkartu gara Usurbilgo zutegi areto eder honetan, eta hementxe dago gurekin bertako alkatea den Agurtzane Solabarrieta, eta berak ere ongi etorri eman nahi digu. Beraz, Agurtzane, nahi duzunean, zurea da hitza. Eguerdi on danoi, eta zer baino lehen ongi etorriak Usurbilera. Guretzat plazerra da, ohorea da, Usurbil Landaola sarien topaleku izatea. Izarok aipatu duen bezala, aurtengoa 7. edizioa da, eta pozgarria da benetan zutegiko areto hau, lehen sektorearekin konprometitutako Gipuzkoako bazter ezberdinetatik etorritako pertsonez, ekintzailez beteta ikustea. Eta begi honez hartzen zaituztegu ekitaldi eta seguru ere lagun arte honetara etorri zareten guztioi. Abagune hau probestu nahiko nuke, lehen sektorearen alde lan egiten duzuen erakunde, landa garapenerako elkarte, norbanako, zein elkarte guztiei Usurbilgo udalaren eta Usurbilgo herriaren izenean gure esker ona erakusteko. Gipuzkoa eta Euskal Herri jasangarriago eta bizigarriago bat eraikitzeko bidean ezinbesteko zaretelako. Inoiz baino gehiago lehen sektoreak eta landa eremuak zuen beharra du. Egunotan lehen sektoreko langileen mobilizazioak non nahi ikusten ari gara. Lehen sektorea mobilizazio historikoak egiten ari da, baina aldarrikapenak tamalez ez dira berriak. Aldarrikapenak ere historikoak dira. Eta historikoak dira, historikoki ez dutelako seguru behar bezalako erantzunik izan. Eta horrek agerian uzten du nekazaritza politikan sakoneko aldaketak egiteko beharra eta akordio zabalen beharra. Lehen sektorearen gainbera eten eta irtenbide iraunkorrak proposatzeko. Ezinbestekoa da nekazaritza iraunkorra eredua oinarri hartuta, elikadura sistema osoa kontuan hartuko duen politika integral publikoak eraikitzea. Elikagaien jatorria
eta kalitatea ziurtatzeko, ekoizpenaren dibertsifikazioa sustatzeko multinazionalekiko autonomian, ekoizle zein kontsumitzaileentzat prezio duinak ezartzeko, erreleboa bermatu eta belaunaldi berriak lanbidera atxikitzeko, lanbaldintzak eta pentsioak hobetzeko, eta bar luze bat. Azken batean, elikadura burujabetzan urrats sendoak egiteko. Eta gaur hemen saritu diren proiektuak, proposatu diren proiektuak, akuilu dira bide horretan, eta zentzu horretan berriro ere mila esker eta bejon deizuela. Herri bat zer den irudikatzen dugunean, bertako balioak identifikatzen ditugu, eta usurbil zer den galdetzen digutenean, herri euskalduna dela esaten dugu, herri bizia sozialki eta kultura arloan, ingurumena eta bere paisaia zaintzen duena, izan handatzan mendia, herri berak edo baserria kasu, herri konprometitua, gizarte justuago eta zoriontsuago baten lanean aritzeko prest dagoen herria. Hori da usurbil gure imaginario kolektiboan. Horregatik nik ezin dut ulertu gure herria lehen sektorerik eta baserririk gabe. Jabetzen naiz ez dituela unerik gozoenak bizi, horregatik esfortzuak biderkatu beharrean gaude. Etorkizuna duen lehen sektore bizia edukitzeko. Handatzako mendia, herriberako lurrak, Usurbilgo baserriak eta nekazaritza lurrak zalantzari gabe Usurbilgo etorkizunaren parte dira. Horregatik beharrezkoak ditugu oinarrizko azpiegiturak. Esate baterako, egunerokotasunerako beharrezkoak diren landa bide berrituak, edo lana eta bizitza errazteko ezinbestekoa den banda zabala, ur hornidura eta saneamendu egokiak edota garraio eta mugikortasun behar berriak aseko dituzten zerbitzuak. Baserritarren egoera ere ez da erraza eta horregatik udaletik hasi eta beste erakunde guztietan dauden laguntzak handitu beharrean izango gara. Bide eta aipatu dudan herri proiektu horretan sakontzen jarraitzeko dudik ez daukat, oso lagungarria izango zaigula gaur hemen ezagutuko ditugun proiektuak. Eredu eta guretzat inspiragarri. Eta elkarrengandik ikasiz eta elkarlanean arituz egingo dugu aurrera. Beraz, mila esker, guretzat benetan gaurkoa ere aukera paregabea izango delako. Ongi etorriak. Mila esker, Esturi Salaberrita Anderea, horrelako ongi etorria emateagatik. Lehen sektore landa eremu bizi eta indartsu baten alde garapen horren baitan lan egiten du Landaola Federazioak. Eta gurekin gaur hemen dugu bertako batzarrekide bat ongi etorria emeteko ere. Edurne Matiasi, luzatu nahi diotitza eta hementxe duzu, momentu honetan zuretzako holtza. Eskerrik asko. Bueno, egun on denoi eta Landaolaren izenean mila esker hemen egoteagatik. Guretzat bereziak dira Landaola sariak, azken batean Gipuzkoako landa eremuan egiten den ekarpena saritzen delako eta hori guretzat ezinbestekoa da. Hortaz, jarraian aipatuko dira izen abizenak eta mila esker eta zorionak aldez aurretik saritu guztiei. Eskerrik asko. Landaola Federazioa osatzen duten 6 landa garapen elkarteekin batera, elkarrekin lanean dihardute bestelako administrazio publikoetako entitateek ere, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza kasu. Horregatik ere gaur hemen ditugu bertako ordezkariak eta lehenik eta behin hitza eman nahi nioke Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza eta lurralde orekako zuzendaria den Arantxa Aristimuñoni. Zeurea da hitza. Kaixo egunon, ez da zer ikusten.
Oholtza igotzen aizen 3. emakumea, 4. atzetik etorriko da, saridunetan ikusiko dugu ez. Bueno, azteko eskerrik asko, Gipuzkoako Foru Aldundia gaurko ekitaldi hontara gonbidatzeagatik. Badakizue gurekin elkarlanen edo eguneroko hontan zabiltzatenak behintzat Foru Aldundien departamentu berri bat daukeula, lurralde oreka berdea deitzen dana, guretzako albiste oso bat izan zen, eta nik uste Gipuzkoko landa eremuntzako ere baietz ez. Departamentun izenak beak asko esaten du, lurralderi erreferentzia egiten dio, lurralde orekatu bati erreferentzia egiten dio, eta gaina lurralde hau nolakoa nahiko genduken izatea, berdea ez, hau da baserritarrak, eta lehenengo sektorea bizirik euko dun lurralde bat ez. Gaur protagonistak ez gea gu, sarituk zeate, ez gea luzatuko, baina bai esan nahi nizuekela, gure egunerokotasune landa eremun eta landa eremu hobe bat izateko lanen jarduten deula, eta landa eremu hori bizirik nahiko gendukela, eta badaki topiko bat dala, baina nahiko gendukela baita ere landa eremu horrek, urbanok dien eremu hoien bizi baldintza gutxinez aukera berdinek izatea, ez? Eta hor aktibidade bezala eta aktibidade ekonomiko bezala eta inguru giro zaintzaile bezala baserritarra ikusten deula, eta guretzako beti presente daon eragile bat dala, ez? Orduan, jardun hortan landa garapen elkartekin bidelagun izaten gea, aurreare hala izaten jarraitzea nahiko genduke, eta gaur hemen sarituko dien pertsona horiek nolabaitea adierazten dute, landa eremu hortan bizie badaola, ez? Eta beste topiko bat da, halako sariketak balio izaten digutela, bistaratzen ez da, edo gizarten igual ikusgarritasun gehiegi ez dauken ekimen horiek eta erakusteko, eta nik landaola animatuko nuke jarraitzeko alegin hontan, ez? Garrantzitsu edalako albistegitan edo egunkaritan edo landa eremuko aktibidade horiek ikustaraztea, ez? Eta horien atzen pertsona daudela, histori pertsonalak daudela, eta zorionak irabazi dezuena, edo ezakite jakingo ditugu saridunek zeintzu zeaten, baina zorionak baita ere aurkeztu zeaten guziri, ez? Zezuet danon atzetik badaude ideak, proiektuk, nahiek, desiok, ilusiok, ez? Eta nik uste hori behare saritu egin behar dela eta ikustarazi egin behar dela. Eta esan bukatzeko, badakizue, batzutan asmatzen dugu, beste batzutan ez, baina Foru Aldundi bezala hor gaudela, gertu egoten saiatzen gehala, eta aurreare ala nahiko gendukela. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Aristiguño Andrea, beak aipatu duen bezala, landa eremua, hiria eta herriaren arteko zubiak eraikitzea eta sustatzea zein garrantzitsua den. Landa eremu berdea dugu, ederra dugu Gipuzkoan, eta landa eremua itsasertzeraino ere iristen zaigu. Eta hemen dugu gaur gurekin Eusko Jaurlaritzako landaren eta itsasertzaren garapenerako Europar politiketako zuzendaria. Eta berau gonbidatu nahi dut eskenatokira orain Jone Fernandez Anderea. Eskerrik asko. Egunon guztioi eta ongi etorriak Landaola sarien ekitaldi honetara. Eskerrik asko, Landaola Federazioan barne zaudeten landagarapen elkarte guztiei, beste urte beten, Eusko Jaurlaritzari Landaola sari banaketa ekitaldi honetan parte hartzeko luzatu diguzuen gonbiteagatik. Urte bete pasada, azkar pasada, ez da? Beraztegin, aurrek urtean egon ginen momentutikan, eta, ziur nago baizuek baigu, erakunde bakoitzean, elkarte bakoitzean, gauza asko udaletxetan, gauza asko landu ditugula azken urte honetan. Proiektu asko gauzatzen ari gea, eta zuek ere gauzatzen ari zarete. Landagarapena oso politika transversala da, lehen alkatesak ere aipatu ditu, zenbat gai jorratu behar ditugun landaremuak bizirik egoteko. Bai baserritarren bizitza kalitatea hobetzeko, baita landaremuetako beste biztanleei azpiegitura, zerbitzu duinak eskaintzeko, enpresak sortu eta daudenak egonkortzen laguntzeko, eta baita ere ekintzaileei behar duten aholkularitza eta babesa emateko. Hauek dira beste gauza eta proiektu askoren artean bultzatzen saiatzen keren proiektuak eta lantzen ditugun kontenido batzuk, ez? Egia da, baserritarrak epatu dituzuela zuek ere, guk ere argi daukagu, ez daukagula landa eremurik
nekazaritza benetan sektore gabe, eta oso konstiente gera, azken asteetan landa eremutik baita ere lehen sektorearen kezkak eta ondo eza nola kaleratu diren, eta bai Jaurlaritza eta kasuetan Gipuzkoako Foru Aldundia nekazal sindikatuekin, mendako ordezkari bat, elkarlanean ari garela irtenbide hoberenak topatzeko asmoarekin. Orduan, ikusten duzuen bezala, landa garapen politikak bai behar du ikuspegi integral bat, eta horrela saiatzen ari bintzat, gure lanketa egiten, eta baita ere, berdintasun ikuspegia barneratuz. Baina, politika hori, proiektuak sortzen eta laguntzen gauzatzen dugu, eta horregatik, baita ere, Landaola sariak ekimenak garrantzia du guretzat ere, gure herrietan, gure landa ingurunean, horren alde egiten ari den lanaren errekonozimendua egitea uste dulako oso garrantzitsua dela. Egiten ari zaten lan hori balioan jarri, gizarteratu, bai bertako biztanleentzat, baina baita ere kanpokoentzat, hirietan bizi direnentzat ikus dezaten benetan gure landa eremuak bizirik daudela, eta kasu honetan dinamismo horren erakusleioa izango dalako baita ere gaurko ekitaldi hau. Eta bukatzeko nire aldetik eta Jaurlaritzaren izenean sarituak izango zareten pertsonei hemendik zorionak luzatu, eta Arantxa Aristimuñok baita esate zuen bezala, ez bakarrik zuei, baizik eta landa eremuan alde lan egiten ari zareten guztioi esker onak eman, denon arteko eta elkarlaneko lana benetan beharrezkoa dela, azkenean esaten gendun bezala, erronka handiak eta potoloak ditugu aurren eta orduan danen lana beharrezkoa delako, así que eskerrak guztioi. Mila esker bada eta orain dagoeneko landa eremuko sari hauen muinari ekingo diogu. Lehen aipatu bezala, Landaola sarietarako Landaola osatzen duten 6 landa garapen agentziek beren hautagaiak aukeratzen dituzte lehendabizi, adostutako irizpideak kontutan hartuta eta proiektu saridunak zeintzuk izango diren erabaki dute bigarren fase batean. Hala eta erakunde pribatuei dagokionean ezagutuko ditugu orain aurten 7. edizio honetan hautatuak izan diren proiektuak. Hementxe bada. Erakunde pribatuaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. BMendi elkartearen eskutik, bertatik.eus. Zabalduz kooperatibaren eta Fedepatxaren arteko lankidetza proiektua da Bertatik. Bi enpresen esperientzia eta ezagutza uztartu ditu sasoiko eta tokiko elikagai osasungarrietan oinarritutako egitasmo gastronomiko bat sortzeko. Gipuzkoako etxe, enpresa eta jantokietan bertako elikagaien kontsumoa bultzatzea du helburu. Tokiko elikagai eta ekoizleekin elkarlanean, eskualdean elikadura sistema jasangarri eta burujabea lortzeko. Gainera, gizarte bazterketa egoeran dauden pertsonen gizarteratzea eta laneratzea sustatu xede du proiektuak. Enplegu inklusiboaren bidez, egoera honetan aurkitzen diren pertsonak formatu eta sektoreko profesional bilakatzea bultzatuko du Bertatikek. Deba Garaia elkartearen eskutik. Marisol Josefina Abreu. Marisol Josefina Abreuren proiektua landa ingurunean garatutako ekimena da. Online psikoterapia naiz aurrez aurreko zerbitzuak eskaintzen ditu, eta landa ingurunea elementu terapeutiko gisa baliatzen du. Saio presentzialak ingurune naturalean egiten ditu, hazkunde pertsonaletako giro egokia ahalbidetzen duelarik. Era berean, naturarekiko lotura sustatzen da prozesu terapeutikoaren zati integral gisa. Lotura horrek osasun mentalari eta emozionalari ekar diezaiokeen onurak indartuz. Horrela, Marisol Josefina Abreuren egitasmoak laguntza psikologikoa emateaz gain, landa komunitateetako bizitza biziberritzen eta sustatzen ere laguntzen du. Debemen elkartearen eskutik. Iturrua goikoa.
Elgoibarko fabrika batean lanean ezagutu ziren Joli Gartua eta Andoni Barandika. Jolek fabrika utzi eta baserriko bizimoduaren alde egin zuen. 2 urte geroago, Andonik ere gauza bera egin eta 2023tik Eibarko Iturrua goiko baserria ustiatzen dute. Bertan, Aberdeen Angus arrazako behiak, moxalak eta euskal arrazako txerriak hazten dituzte. Euskal orografia menditsuetara egokitutako ingurunean. Aberdeen Angus arrazako txekorrak gizendu eta haragi pakete salmenta egiten dute, eta euskal arrazako txerrikumeak eta moxalak bizitzarako saltzen dituzte. Ekoizpen ekologikoa, jasangarritasuna eta kalitatea duten hortasun Jolek eta Andonik. Goimen elkartearen eskutik, Makatza baserria, Agurtzane Gabiria Argarate. Familia ondareari segida eman nahian, Agurtzanek eta Aitorrek gurasoek urteetan baserrian egindako lanari jarraipena eman diote Legazpiko Makatza baserrian. Duela 7 urte, Aitorrek industrian zuen lana uztea erabaki zuen baserriaren aldeko apostua egiteko. 2023an Agurtzanek bere urratsak jarraitu zituen. Lana utzi, Gomiztegiko Artzain Eskolan graduatu eta baserrira itzuli zen. Jasangarritasun printzipioak gidatuta eta zuzeneko salmentan eta kalitatezko produktuen ekoizpenean oinarrituta, familiako nekazaritza praktikatzen dute. Euren Idiazabal jatorri izendapena duen artzain gazta, Ogia, Magdalenak edo Errezil Sagararen gozoa dira horren isla. Tolomendi elkartearen eskutik, Logica Line. Logica Line 20 urteko esperientziarekin erreferente bilakatu da contact center eta bezeroen arretarako zerbitzuetan eskaintzen duen bikaintasunagatik ez ezik, inguruan duen eragin positiboagatik ere. Aralarko Parke Naturalean, Txindokiren magalean kokatuta, 24 orduko contact center plataformak eskaintzen dizkie industria, e-commerce eta zerbitzuetako sektoreetako enpresei. Abaltzizketako herri lasaian, 100 langilek baino gehiago osatzen dute Logica Line familia, eskualdeko garapen ekonomiko eta soziala bultzatuz. Logica Line enpresa dinamikoa da, eta bere langileen garapen profesionala sustatzen saiatzen da, jarrera, gardentasuna, balio aniztasuna eta talde lana bezalako balioetan oinarrituta. Urkome elkartearen eskutik, Bio-K, Sagar Zirkle. Sagar Zirkle, lurra eta ingurunea zainduko dituen eta sagarrak ematen duen guztia aprobetxatuko duen proiektu jasangarri bat sortzeko kezkarekin sortu da. Kilometro zero eta hurbiltasunaren filosofia ardatz hartuta, artisauki ekoizten dute errezilgo instalakuntzetan. Produktu guztiak, sagardoa, ozpina eta txukruta, ingurumenarekiko konpromezuaren baitan ekoizten dituzte, eta zigilu ekologikoa dute. Edizio mugatuak dituzte, ekoizpenak lehengaien ekoizpen ahalmenera mugatzen dira. Behin produktua osatua dituztenean, beira eta kartoizko kutxa birziklagarrietan ontziratzen dituzte. Eta honen bestez ezagututa aurten aurkeztu diren proiektu guztiak sariduna irabaztek ezagutzeko unea da. Erakunde pribatuen arloan irabazlea Makatza baserria. Saria banatzen Edurne Matias, Landaola Federazioko batzarkidea, eta saria jasotzen Agurtzane Gabiria. Hau ez? Hau bai. Agurtzane, ez dakite, bazoaz laster batean, askotan ez gea hitz asko esatekoak, ez da, nahi balin badezu esan dezakezu zerbait, bai? Bai, mentxe, venga. Eixo, mi esker sariagatik, azkenen, gure erabakia bultzatzen laguntzen digu sari hauek, baina, azkenen eskerrak eman naizken jake gurasokin etorri naizen, beraiei, zen guk, ibilbide hau hartzeko aukera egitearena, bazkenen beraien lana da, beraiekin dutelako, eta orain guri tokatzen zaigu jarraitzea.
jarraitzeko eskertuko dugu esan dizkigu zuen laguntza hori denak, erabakik inbar ditugun lan guztioik denon arten egitea, eta gure lan hau errazten diguzuen eta aurrera jarraitzeko modu egoki bat aurkitzen dugun denon arten. Eskerrik asko. Zein ederra den, ez, belaunaldi dijon lan hori ez ikustea eta aintzat hartzea. Zorionak guztioi ere bihotzez. Ezagutu dugu lehenengo saria eta orain bigarrena ezagutzeko gunea da. Erakunde pribatuetatik erakunde publikoetara egingo dugu salto. Hauetxek aurtengo hautagaiak. Erakunde publikoaren arloan hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik Usurbilgo udala. Landa ingurunea ahaldunduz proiektuaren bitartez, Usurbilgo udalaren helburu nagusia, udalerrian lehen sektoreko jarduerak bultzatzea eta babestea da. Baita, landa ingurunearen erabilera egokia sustatzea ere. Nekazaritzan eta abeltzantzan aritzen diren biztanleriaren beherakadari aurre egin eta kanpoko produktuekiko eta ekoizleekiko mendekotasuna murriztea lortzeaz gain, elikadura burujabea areagotzea da egitasmoaren xedea. Horretarako, Usurbilgo udalak hainbat bitarteko ezarri ditu, hala nola sektorea bultzatzeko proiektuen finantzaketa edota udaltasen obariak onartzea. Deba Garaia elkartearen eskutik Bergarako udala. Osirondo azokan elikaenea sortzea. Bergara erdigunean dagoen Osirondo azoka biziberritzea du helburu egitasmo honek. Azokaren beheko solairuan, ohiko postuen alboan eremu zabal bat hartuko du. Bertan, besteak beste, sukalde komunitario bat eta denda bat egongo dira herriko eta inguruneko ekoizleen produktuak erosi ahal izateko. Elikadura burujabetza eta bertako produktuak oinarri hartuta, azoka garaikidearen kontzeptuari heldu dio elikaeneak. Baserriaren produktuak lehen lerroan eskuragarri jarriz, ordutegi malguaz, kalitatezko eta konfiantzazko jakiak eskura ipiniz, sentsibilizazio jarduerak antolatuz, zein jantokien horniketa aukerak landuz. Goimen elkartearen eskutik, Zaldibiko udala, Kiskurgune jatetxea. Tokiko produktuak sustatu eta landa sektorea duindu asmoz, Zaldibiko ola eta auzoan dagoen Kiskurgune denda taberna eraberritu eta jatetxe bihurtu da egitasmo honi esker. Jatorrizko produktuari, bertakoari, izaera eta garrantzia emateko helburua du proiektuak, sektorearen lana eta ekoizpena balioan jarriz. Aralar Parke Naturalean kokatuta, natura, nekazaritza eta gastronomia uztartu eta goierriren nortasuna nabarmentzearekin batera, baserritarraren irudia sustatzen du Kiskurgunek, ondo egindako lanaren erakusgarri. Tolomendi elkartearen eskutik, Alkizako udala, Fagus Alkiza herri garapenerako proiektua. Fagus Alkiza interpretazio zentroa Ernio Gazumeren erakusleio izateaz gain, herritarren, baserritarren, naturazaleen, artisten eta mendizaleen hausnarketarako eta topaketarako gunea ere bada. Urtean zehar, zentroak hainbat jarduera antolatzen ditu, hala nola hitzaldiak, mendi irteerak eta tailerrak. Natura, gizakia eta kultura ardatz dituela, zentroaren helburu da biodibertsitatea kontserbatzea eta garapen iraukorra sustatzea. Baserritarrek ingurunea babesteko duten garrantzia azpimarratuz. Gainera, alkizarrek beren historian zehar ingurunearekin izandako harremana ezagutarazi nahi da, eta horretarako bildutako kultur ondasunak ikusgai egongo dira. Urkome elkartearen eskutik, Beizamako udala. Beizamako udalaren proiektuaren helburua herriko biztanleen eguneroko beharrak aseko dituen saltoki txiki bat irekitzea da, herrian dagoen taberna bakarrean. Egitasmoa partaidetza ereduan oinarritzen da,
eta herritarrak inplikatzen ditu herriaren estrategiaren lanketan ahalik eta pertsona gehienek parte har dezaten. Herritarren beharrak asetzeaz gain, Beizama bisitatzen duten pertsonei bertako ekoizleen produktuak eskaini, herriko produktuak ezagutaraztea. Herriko ostatuak zerbitzu bat gehiago eskaintzea. Hauek guztiak aurtengo hautagaiak eta erakunde publikoen arloan irabazlea da Bergarako udala elikaenea gunearen sorkuntzagatik. Saria jasotzen Ainoa Lete eta Markel Askargorta zinegotziak eta saria banatzen Agurtzane Solabarrieta Usurbilgo alkatea. Niri zerbait prestauta ekartzeko eskatu zosten bada espada eta lanak etorri naiz. Landolako kideok, Usurbileko alkate, Eusko Jaurlaritzako eta Foru Aldundiko ordezkari, eta gainontzeko bertaratu zaten kide danoi, egun ondanoi. Emozio eta eskerroneko momentua da guretzat, Osirondo azoka biziberritzeko proiektuak eta horretarako muina izango dan Elikenea proiektuak sari hau jasotziak ilusio berezia emoten dozku. Mila esker epaimaixari proiektu honen balixua eta garrantziaren aitortza honegatik. Sari honek indarberritxu ingo gaitxu eta pizgarri izango da aurrerantzian talde guztiantzat azokaren eta lehenengo sektoriaren baldintzak hobetzen jarraitzeko, lanian jarraitzeko. Gure proiektu guzti hau 2021an azoken inguruan izan hausnarketa partekatuan hasi izan eta sasoiaretan paraleloki Bergaran elikadura mahai bat sortu zen. Elikadura burujabetzan sakondu eta bertako produktuen ekoizpen eta kontsumoan eragiteko zeregina eta arduria bere gain hartu zeban lantalde honek. Elikadura kate osuak sortzen zozkun keskari irtenbideak topau naixan elkarlanerako marko bat sortu genduan herrixan. Eta norabide honetan, oinarri publiko komunitarizua, lanketa publiko komunitarizua oinarri hartuta, arrezkero azoka biziberritzeko proiektu hau lantzen aritzu da lantalde hau. Osirondo azoka salmentarako gune bat izatiaz aratago nahi dugu joan, bertako produktua eta lehenengo sektoria erdigunean jarriko ditzun topagune bat bihurtzia da Elikenea proiektuaren helburu bat. Elikadura oinarri hartuta, sensibilizazio, formazio espazio bat sortu, koordinazioa bertatik eraman da, Elikenea izango da proiektu honen muina. Herrixan, Osirondo azoka referentziazko gune bat izatia nahi dugu. Horretarako herriko elkarte, eragile eta herritxarrekin elkarlana bultzatuko da. Bultzatu dugu prozesu guzti honetan eta hala izaten jarraitzuko dau, eta horren atzean lantalde bat egongo da. Herri proiektu moduan ulertzen dugu Osirondoko azoka eta Elikanearen proiektua, eta proiektu hau ezingo ginuka aurrera eraman gure albuan egondan eta egongo dan lantalde barik. Bergarako elikadura maixak heldu zotzan azoka biziberritzeko arduriari, eta bertan egon dien eragile eta elkarte eta pertsonak eindaben dedikazioa emondotzen maitxasuna esango nuke, konpromisua eta euren sormena balixuan jarri nahiko nituzke momentu honetan. Bergararron izenian, eskerrik asko Aitziber, Ainoa, Jon, Agurtzane, Mari Carmen, Ander, Markel, Nagore eta Itziar. Eta gure albuan ibilbide honetan bide lagun izan ditugun herritxar eta lagunei be. Sari hau ez da bakarrik gure aleginaren aitortza bat, baitza gure misioarekiko berrizte bat.
baitxa. Jasangarritxasuna, elikaduran justizia, tokiko garapena sustatzen jarraitzuko dugu etengabean. Eskerrik asko, momentu posible indozuen danoi, eta mila esker, Debagaraiako landa garapena, ehundu, ereindajan, eta ekoizliek proiektuarekiko duken konpromisoagatik. Eta ilusio, berez izaitzen dozku, ilusioa sortzen dozku, elkarrekin aurrera begira sortuko dugun, eratuko dugun etorkizunak. Mila esker danoi. Zorionak eta eskerrik asko zuei ere egiten duzuen lan horrengatik. Lehenengo bi sariak ezagutu ditugu eta goazen bada hurrengoa ezagutzera. Emakumeak landa eremuan egiten duen lana mendeetan zehar lan isila izan da. Sari honek lan hau nabarmendu eta agerian jarri nahi du. Ezagutu dezagun Landaola sarien emakumea landa eremuan aurtengo saria. Emakumeak landa eremuan saria. Sari honekin, landa eremuan emakumeek eta emakumeen elkarteek egindako lan eskarga nabarmendu nahi da, itzalean geldituten esfortzua azaleratuz. Honela, Landaola sarien 7. edizio honetako irabazlea da Hitzez elkartea. Hitzez elkarteak funtsezko garrantzia izan du landa eremuko emakumeen ongizatean eta autonomian. 2007an Gipuzkoako Urola Kostako 5 emakume baserritarrek sortua, elkartea aintzindari izan da emakume horiek beren bizipenak eta kezkak adierazteko eta beren osasuna eta garapen pertsonala sustatzeko espazioak eskaintzen. Emakume baserritararen arteko elkarrekintza sustatzea, gizarte eta familia errealitateari buruzko gogoeta egitea, eta landa eremuetan oreka biopsikosozialeko eta generoko gaietan kontzientziatzea izan ditu zutabe urte hauek guztietan hitzezek. Hitzez elkartearen izenean saria jasotzeko Ana Eizagirre dugu gurekin eta saria, ez da Ana Eizagirre, ez? Zein etorriko da ba? Beste 3, venga ba, etorri, io gora. Ez dakizkit zuen izenak, baina oraintxe ezagutuko zaituztegu. Eta saria emateko Jone Fernandez egon nahi dute ona. Hitzez elkarteko kidea, gerturatu zaitezte, izenak esan dizkiazue besedez. Elkartearen izenean zaudete, baina Asun, Arantxa eta Lourdes. Bueno, zorionak hiruoi, saria oraintxe emango dizuegu. Zuek ere nahi balima duzue hitzen bat esan edo? Ez? Eskerrik asko. Bueno, eskerrak guk eman behar dizkizuegu zuei egiten duzuen lanagatik, eskerrik asko gaur hona etortzeagatik, ondo merezitako saria da inondik inora ere, eta hitzez baino ekitez, eta ekinez erakusten da, ezta? Oso ondo. Eskerrik asko. Gaurkoan bada, emakume andan ikusten ari gara bai sariak ematen eta bai sariak jasotzen. Poztekoa da, benetan, ez da eta sarri edo maiz ikusten horrelakorik. Jarrai dezagun bada eta iritsi gara gaurko azkeneko sarira. Esker honeko saria da azkenekoa. Urteetan zehar, Gipuzkoako lurraldean, landa eremuan eta honen kulturalen alde garapena sustatzen lagundu duen pertsona edo entitateari eskaintzen zaiona.
Ezagutu dezagun Landaola sariaren 7. edizio honetako urteetako ibilbideari saria. Ibilbideari saria. Sari honek izaera berezia du. Landa ingurunearen alde egindako lan oparoari eskertza egin nahi zaio aipamen berezi honen bidez. Ibilbide oso bati dagokionez, Landaola saria, Eli Arrillaga. Eli Arrillaga, baserrian jaio ez bazen ere, artzain lanetan aritu da 1980tik, gaztagintzan buru belarri. Ardilatzen artaldea du eta eurek ekoiztutako gatzagi naturala baino ez darabil gazta egiteko. Eli Olaberrian igarotzen du negua bere artaldearekin. 1200 metroko altueran, Urbiako Jontjor bordan, aldiz, maiatzetik urrira. Dualtasun geografiko honi esker, bi gazta zaporetsu eta bereizgarri ekoizten ditu. Olaberrian zein Urbian, Elik mendizaleak hartatzen ditu gazta saltzeko, hartzaien bizitza azaltzeko edo indarrak hartzeko mokadutxoa eskaintzeko. Berrikuntzak barneratuz eta aurrera eginez, sindikatu eta 11 erakunde elkarteetan parte hartzen du eta hartu du. Ebel, Artzai Gazta, Larsabi, azpimarratzekoak ele eta goimeneko lehendakari izanak. Bestetik, neka ezina azaltzen da emakume hartzaiari bisibilitatea ematen. Komunikazio eta sentsibilizazio dinamiketan duen parte hartze aktiboari esker, hartzantza kultura usadioak ondo baino hobeki gorde eta helarazten jarraitzen duelik. Urteetako ibilbideari saria Eli Arrillagarentzat, saria emateko Arantxa Aristimuñori gonbidatu nahi dut. Ona. Bueno, egun ondan hori, ez dakit urdurik igual jarriko naiz, baina pixkat, nire bilbidea pixkat aipatuz, aurrenekoa eskerrik asko, nire izena jarri dizutenak aukerako eta aukeratu dezuetenak. Eta 20 urtekin, 1980an, hasi nintzen baserriko mundua ezagutzen, eta bereziki hartzantza. 85ean, alargundu nintzen, 25 urtekin, eta bi aukera nituen. Edo kalera itzuli, edo jarraitu hasi nun bidea ora. Gaztea, ameslaria, indarra, eta pentsatu nun aukera hori ezin nola galdu, eta saiatu bintzaten behar nola bide hortaz jarraitzen. Urte batzuetan egon nintzen, nire alaba txikiakin nire hartaldekin, eta gero berriz eskondu nintzen. 85-tik, 86-tik, 90-marreko urte horietan, zuerte handia izan nun hartzantza eratu intzala. Erakundek sortu zian, elkartek, denominazioa, eta movimentu bat sortu zen pixkat hartzantza profesionalizatzeko. Eta movimentu guzti hortan parte hartu non. Horrek oso aberatza izan zen ditzako, eta asko hobeto ezagutu nun hartzantza mundua. Geroztik, jarraitu dut, bidea oztopoz betetakoa izan da, arantzaz betetakoa izan da, baina beti izaten da argiune bat eta jarraitzeko gogo bat. Eta nik usten dut gaur egun, aipatzen dugun nekazaritzan egoera, errelebo falta beharrezkoa da. Baina errelebo falta hortan, nik usten dut gizarte konturatu behar dula, landa eremuko jarduerak lehentasuna dutela. Eta gerozta oztopo gehiago topatzen ditugu gure eremutan, gure landa eremutan, gure jarduerak egiteko. Eta ez daukagu Europara jun beharrik edo Eusko Jaurlaritza jun beharrik aurrenan ikusten dut herritan, gure udaletxetan, gure ingurutan,
onarpen bat jaso behar deula. Onarpen bat eta babes bat. Eta oraine badaude gazte batzuk, ameslari indartzuk, beharrezkoak nekazaritzan, eta hoiei bultzada bat emateko, danon arteko laguntza behar du. Mila esker eta aitortzeagatik nek indako ibilbidea eta nik eta beste askok inditen ibilbidea eta nahiko nuke amesten dut jarraipena izango dula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli, zure amets hori guztiok, besteok ere nik uste dut badaukagula, eta zurea bezalako adibideekin eta ereduekin emakume eta bai gizonezko ameslariak, indartsuak eta ekintzaileak bilatzea errezagoa izango da, ez bairi gabe. Horixek izan dira aurtengo Landaola sariak. Datorren urtean ere hemen izango garela espero dugu horren beste ezagutzeko eta saritzeko asmoz. Orain hemen kanpoan gaurko honetan giro paregabea zoragarria dugu eta mokadutxo bat hartzeko aukera izango dugu eta elkarrekin tarte bat igarotzeko aukera. Horren aurretik baina familia argazkiak ateratzeko aprobetxatu nahi dugu hemen eta esandakoa. Eskerrik asko guztioi, zorionak, bihotzez, zein garrantzitsua dan egiten duzuen lana, eta Elik ongi aipatu duen bezala, zein garrantzitsua dan babesa ematea ekintzaileak eta ameslariak diren hoiei. Beharrezkoak bai ditugu eta etorkizunean horrelako lurralde berde orekatu eta ederrean bizitzea nahi baldin badugu. Mila esker eta datorren urtera arte.